Gaurko ekitaldi honetan, Eusko Ikaskuntzak 2023ko Manuel Lekuona Saria emango dio Iñaki Martínez de Lunari. 1983an sortu zuen Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona Saria helburu batekin sortu zuen. Euskal komunitate globalarentzat ekarpen garrantzitsua izan zitekeen lanaren egilei aitorpena egitea. Sari hau sortu egin zen ikerketa, kultur sustapena edo gizarte garapen alorreko ibilbideak aitortzeko. Eta 1983 geroztik, makina bat pertsonek eskuratu dute. Besteak beste, Odón Apraizek, Gerardo López de Guereñuk, Mikaela Portillak, Sabin Salaberrik, Juan Marito Realdaik, Mari Jose Azurmendik, Xabier Amurizak, edota Manuel Lekuonak berak. Esan bezala, 2023ko sariduna Iñaki Martínez de Luna da, eta hala erabaki dute bozketa publiko batek eta epaimai batek. Eta orain, hain justu ere, Abel Ariznabarretak, José Miguel de Barandiaran Fundazioko lehendakariak, epaimai instituzionalaren izenean hitzartuko du eta sariaren erabakiaren berri emango digu. Eduzunean. Arratzaldeon, 2023ko Eusko Ikaskuntzako Manuel Lekuona Sariaren epaimai instituzionalak, Iñaki Martínez de Luna jauna 2023ko edizioaren irabazle izendatzerakoan, honako argudioak hartu ditu kontuan. Bere obraren balio unibertsala. Martínez de Luna jaunak pentsamenduaren kulturaren hainbat arlotan lan egin du, baina beti, eguneroko gaiei edo gizartearen errealitateari lotuta, soziolinguistika edo politika bezalako arloetan. Zentzu horretan, nabaria dira hizkuntza biziberritze prozesuetan implikatuta dauden gainerako hizkuntza komunitateetako ikertzaileen eta eragileen arteko sinergiak bilatzeko egindako ahaleginak. Bere bizitzako ibilbidea. Azpimarratzekoa da bere bizitzako ibilbidean, euskerari eta euskalgintzari egindako ekarpen zabala, aberatza eta sakona arlo akademikoan baita egitasmoen eta erakundeen kudeaketan ere. Konpromiso eta ekarpen adierazgarriak euskal kulturari. Bere bizitza osoan, hitzez eta eginez, Euskal Herriarekiko eta euskerarekiko erakutsi du atxikimendua, leialtasuna eta maitasuna, bere konpromiso eta ekarpen aberatza agerian utzita. Hausnartu eta teorizatu duen persona dugu. Teoria eta praktika uztartu dituena, eta jarduera akademikoa kudeak eta lanarekin batera garatu duena. Ikuspegi eta jarduera panoramiko horrek balio berezi eman dio euskeraren biziberritze prozesuan egin duen ekarpenari. Bere obraren divulgazio zabala eta eremu akademikotikat burututako jarduera. Alor akademikoan euskerari eta euskalgintzari egin dion ekarpen zabala, aberatza eta sakona izan arren, eremu akademikotik atere, beste hainbat egitasmoren eta erakunderen kudeaketan eta baita euskalgintzan eta mugimendu sozialetan jardundakoa da. Mundu zabaleko hizkuntza gutxituekiko begirudunea eta konpromisoa izan ditu beti ardatz eta akuilu bere lanean. Aparteko dedikazio arretatzua eskainiz euskarari. Gure hizkuntzak gainditu behar dituen erronkez, eta baliatu behar dituen aukerez, hausnarrean eta ekinean, euskeraren bizi iraupena bermatzea helburu. Segidan, Eusko Ikaskuntzako lehendakari Ana Urkizak hartuko du hitza. Ezunean. Iñaki Martínez de Luna jauna, Arabako aldun nagusi jauna, erakundetako ordezkariak, senideok, lagunak eta Eusko Ikaskuntzako bazkideok, arratsaldeon guztioi. Gaur, Iñaki Martínez de Luna sartuko da edo sartuko dugu Manuel Lekuona Saria jaso duten pertsona ospetsuen zerrendan. 40garrena da, orain dela 40 urte sortu zalako sari hau. Omendutako 40 gizon eta emakume horiek ibilbide nabarmena egin dute sorkuntzan, ikerkuntzan edota kultura eta zientzia jardueren sustapenean, eta eredugarri dira euskal gizartearentzat. Sariari izena ematen dion Manuel Lekuonak berak, lotura estua izan zuen Gasteizekin. Berton bizi izan zen 30 urtez, lehen bizi seminarioko ikasle bezala eta gero euskal literaturako irakasle gisa. Gaur ere beraz, gure artean dago Eusko Ikaskuntzaren sortzaile, Euskaltzain buru eta euskal kulturaren bultzatzaile izan zenaren oroimena. Manuel Lekuona Saria jasotzen duen 7. arabarra da, eta lehen aipatutakoen gainetik arabarrak aipatuko ditut, Mikaela Portilla eta Soledad Silva historialariak, Odón Apraiz filologoa, Gerardo López de Guereñu etnografoa, Armando Llanos arkeologoa eta Sabin Salaberri musikagilea, eta orain soziolinguista. Asko eta askotarikoak dira Iñakiren merituak. Entzun berri dugun bezala. Nik 5 argazki edo 5 bestelako meritu proposatuko edo komentatuko ditut. Lehenbiziko argazkia da bere konpromisua. Euskerarekiko betidanik erakutsi digun konpromisua. Erabatekoa izan baita. Bera, Gasteizen jaio eta hazi zen, euskara urrun eta arrotz sentitzen zen garaian. Berak kontatu izan duenez, umetan, behin aitarekin pasieran zijoala, euskarazko hitz batzuk ikusi edo irakurri zituen, eta aitari galdetu zion zerrote zen ura, eta aitak erantzun, eso es vascuence, lo que se habla en Bizkaia en Gipuzkoa. Umetako kontuak direla esan lezake batek, baina guk uste baino barrurago, hiltzatuta geratzen zaizkigunak, ez da? 16 urterekin bere kabuz euskara ikasten hasi zen Iñaki, eta gero bai modu formalagoan ere. Eta pixkanaka, hizkuntzarekiko maitasunak bat egin zuen gizarte fenomenoak ulertzeko interesarekin, eta prestakuntza prozesu horren emaitza da gaur goraipatzen dugun soziolinguista bikaina Iñaki Martínez de Luna. Hizkuntzarekiko maitasuna aipatu dut eta zorrotzago izateko hizkuntzekiko maitasuna esan beharko nukeen. Izan ere, epaimaiak azpimarratu duen bezala, munduko hizkuntza gutxituekiko konpromisoaren baitan kokatzen baita euskararekiko erakutsi duen aparteko ardura. Iñakiren 2. argazkiak erakusten digu pertsona berritzailea izan dela eta dela. Hamarkada luzetan euskara biziberritzeko prozesuaren ezagutza zientifikoan sakontzia helburu izan duten ikerlanak zuzendu ditu. Aipatzekoak dira, besteak beste, Arrue proiektua, ikasleek eskola ingurunean egiten duten hizkuntzaren erabilerari buruzkoa, Egot proiektua, euskarari buruzko diskurtsoak bateratzea ahalbidetuko duten bideak aztertu, egiaztatu, berritu eta zabaltzea xede duena, edo eta EAS adierazleen diseinua, gizarteko eremu ezberdinetan euskararen egoera, bilakara eta garapena neurtzeko sistema. Izaera berritzaile eta kementsu horrek bultzatuta, soziolinguistika klasterraren sortzailetako bat izan zen, eta elkarteko lehen lehendakaria 2000-2004 bitartean. Hildo beretik, iznet edo hizkuntza plangintzari buruzko lehenengo online ikastaroa diseinatu zuen, ekimen hori Eusko Ikaskuntzako Asmos Fundazioak antolatu zuen, gerora Euskal Herriko Unibertsitateak bereganatuko zuena master gradu ondoko gisa. Iñakiren 3. ezaugarria bere izaera sustatzailea da. Mobilizatzeko eta balio proiektuen inguruan sinergiak sortzeko ahalmen handia erakutsi du Iñakik, eta horren lekuko dira hizkuntzari buruzko azterketak, ikerkuntza eta gizarte sustapena egiten diharduten talde askotarikoak eta hoien bultzada ematen ibili izana. Horrelako 11 taldetan aritu da eta horietako askotako buru izan da. Adibidez, 2019 geroztik, Garabide elkarteko lehendakaria da. Euskararen esperientziatik abiatuta, hizkuntza gutxituen biziberritze prozesuak laguntzeko elkartea. Era berean, lan azpimargarra egin du baita ere Topalabe gogo eta taldean. Euskaltzaleen topagunearen barruan sortutako talde horretan, balio handiko ekarpenak egin ditu euskararen munduaren inguruko ulermen kritikoari eta etorkizuneko hizkuntza sustapenari dagokionean. Iñaki Martínez de Lunak 4 urte zuzendu zuen Euskara 21 batzorde berezia, eta gaur egun euskara sustatzeko ekintza plana berritzeaz arduratzen den batzorde buru da. Euskaltzain urgazlea da baita ere, eta Euskaltzaindiaren barruan, Euskararen biziberritzea Araban proiektuaren koordinatzailea. Implikazio, aktiboa izan du Eusko Jaurlaritzako Euskararen erakunde publikoko eta Arabako Foru Aldundiko Euskararen aholku batzordetan ere. Gasteizen ere bere sorlekuan, lan nabarmena egin du adibidez Gehu elkartean, Gasteiz Euskalduna elkartean. Bertoko lehendakari izanik, Euskaldunen eta Euskaltzaleen komunitatea sendotzen. Ausartuko nintzatek eta hemen parentesi txiki bat egingo dut, Gasteizen eta Gasteiztik egindako lana dela Iñakirentzat lanik kutxunena. Lan handia eginduenaren arrotasunez aitortzen baitigu, Gasteizen emaitzak jasotzen ari garela. Berari esker ikasi dugu, askok eta askok, ni barne, Gasteizko eta Arabako errealitatea bestelakoa dela. Gasteizko eta Arabako errealitateari bestelako begirada bat eskaintzen. Eskerrik asko. Laugarren argazkian, Iñakiren kurrikuluna dugu. Iñaki Martínez de Luna soziologian doktorea da, Eusko Jaurlaritzako Estatistika Zerbitzuko teknikaria izan zen 1982-1986, eta Lehendakaritzako prospekzio soziologikoen kabineteko arduraduna 1986-tik 2015-era bitartean. 2007an, Eusko Jaurlaritzako eta Eusko Ikaskuntzako lantalde baten arduradun teknikoa izan zelarik, diagnostikoa aitzindari bat egin zuen euskal biztanleek identitateari eta kulturari buruz duten pertsepzio subjektiboaren inguruan. Eta aipamen hau baliatu nahi dut esateko edo azpimarratzeko, gure erakundean, Eusko Ikaskuntzan, Iñaki bazkidea beti prest izan dugula, lanerako eta bere jakintza eta esperientzia partekatzeko. Hemendik bijoakizu, gure aitortza eta eskerrona Iñaki. Eta azkenik eta bosgarrenez, aipatzeko litzateke irakaskuntzan egin duen lana, Mendela Urdena baino gehiagoz, Euskal Herriko Unibertsitatean, haren ikasle izan direnek gogoratzen dutenez. Beti adeitzu eta beti entzuteko prest. Beraz, laburbilduz, Iñaki Martínez de Lunaren iraganeko eta egungo ibilbide luze, emankor eta bikainak agerian uzten du ikuspegi zabaleko intelektuala dela, hizkuntza egitateaz ikuskera integrala duena. Gaur egungo euskal soziolinguistikako eragile nagusitako bat da, teorialari eta ikartzaile gisa, eta hizkuntzaren alorreko lider eta sustatzaile handietako bat. Eta gainera, erreferente baliotsua Euskal Herriaren aurrerabide sozial, zientifiko eta kulturalaren alde lanean dihardugun guztiontzat. Haren itzala handia aintzat hartuta, Eusko Ikaskuntzak Iñaki Martínez de Lunari ematen dio 2023ko Manuel Lekuona Saria. Eskerrik asko eta zorionak Iñaki. Oholtzara igotzea eskatuko dizugu eta Ana Urkizuk Remigio Meldibururen eskulturaren erreplika emango dio 2023ko Manuel Lekuona Sariaren garaikur gisa. Eta Iñaki, zorionak, eta hitzartu baino lehen, uste dut, sorpresa txiki bat daukagula, Inauta Agirre, bai? Garabide elkartenen izenean, bertso batzuk botatzeko asmoa zeukan, han daukagu, hortaz, hemen itxoitea eskatuko dizugu. Txalo bat. Lagun handi bat gora ipatzeko hartu nahi nuke aitzaki Garabideko lehendakaritzan hainbat urte daramaki, taldeko txingar zuaren auspo, edo liskarren aitzaki tapaki, zenbat lanetan moldatutzen da, bat arabarra izaki. Zenbat denbora, zenbat bilera, zenbat mila erabaki. Ez dakienak zailda jakiten, ta dakienak badaki. Zenbat denbora, zenbat bilera, zenbat mila erabaki. Behondeizula merezidezu, mila zorion Iñaki. Horren bai, eguzunean, Iñaki. Esaten nion Anari enbidia ematen ziela pertsona horrek. Ia horren erdira izatera benetan iritxotena izen. Azteko, bueno, gogora ekarri nahi dut Jose Antonio Ardantza lehendakaria. Berarekin lanean tarteka ibili izan nintzela, zuzeneko harremanik ez nuelako normalean, baina noiz behinka bai, eta uste dut gure herriaren txat ekarpen handia egin zuen pertsona izan zela. Ideologiak ideologia eta norberak bere ikuspuntutik eta baina zintxo eta ondo jokatu zuela. Eskerrak eman behar diot Arabako diputatu nagusi jaunari, mila esker, baita Gasteizko udaletik alkate orde Andreari, mila esker, baita Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburu jaunari, mila esker, baita ere biltzar nagusietako presidente Andreari, mila esker, nola ez Eusko Ikaskuntzako presidenteari eta José Miguel de Barandiaran Fundazioko lehendakariari ere. Afako berdintasun euskara eta gobernantzako diputatuari eta saile hortako euskara zuzendariari, honen meritua baita neurri handian ni hemen gaur izatea. Azparreneko alkate Andrea eta baita ere gure herritik etorri den ordezkaritza horri mila esker. Eta nola ez, saria niri ematearen alde aleginen bat egin duten guztiei eta asko izan omen dira, eta hori benetan eskertzekoa da. Baita ere bertaratu zareten guztiei, zuegabe hau utxik eta triste gongo baizen. Zorion du eta animoak eman dizkiaten guztiei asko ezen bai dira, saritxe emate hau publiko egin zenetik gaur arte asko zorion du nautenak. Badaukat laino ilun puntu bat, eta da ekitaldi hau Izaskun Arrue Euskararen etxean egin ez izatea. Oso polita izango zen, eta nik uste hor falta dela. Pena izan da, Gasteizerako eta Arabarako hain inportantea izan daiteken proiektu bat, abian ez izatea momentuz. Espero dezagun, hemendik gutxira horrekin ere kontatu ahal izango dugula. Agurrak eta behin eginda, ideia batzuk transmititu nahiko nizkizueke, 10 minutuko kontua dauzkat. Eta hasiko nintzateke esanez euskera eta biok. Esaldi hau ikusi nion idazle famatu bati, Kermean Uriberi, Estatu Batuetan saio batean erabili izan zuela, eta esan nuen, hombre, nik ez daukat horren maila, baina bai ardatz berdina. Eta euskararen azken bilakaera hegoaldean nolakoa izan den. Eta horretarako Iñaki Jurrebasok bere doktoretza tesian aipatutako hiru aldiak kontuan hartu behar dira. Lehenengo aldia da ordezkapenaroa, hizkuntza ordezkatzen ari zen, etenik gabe ezta. Aurreko mendearen hiru laurdenak gutxi gorabehera hartu izan zuena. Gero etorri zen indarberritzearoa, aurreko mendearen azken laurdenekoa, eta gaur egun mende honetan gaude geldotzearo batean. Hori oso ondo ikusten da grafiko honetan, Iñaki Jurrebaso egindakoa, hemen ikusten da lehen hizkuntza, famili bitartez euskararen transmisioak nolako ibilbidea egin duen tarte horietan. Ordezkapenaroan jaitsiera handia, salbuespenen bat, baina normalean jaitsiera. Indarberritzearoan familia bidezko transmisioa areagotzen hasi zen. Eta geldotzearoan hor badaude gorabehera batzuk. Horrek asko esan nahi du. Norabide horietako bakoitzaren atzean badaude hainbat arrazoi, hainbat baldintza, hainbat aukera, hainbat lan, hainbat frustrazio, hainbat lorpen. Hemen nauzueni txikitan umetan ordezkapenaroan jaioa eta euskara katakonbetan zen Araban. Araba zazpigarren alaba, Kenerrek kantatzen zuen bezala, ezta? Eta behin eta berriz entzun izan dut, arabarra eta euskalduna. Hori zen egoera. Gero ja indarberritzearoan hainbat ekimen, herritarrak, gero instituzionalak, metatzen joan izan dira eta aurrera eginda indarberritze prozesu hortan. Horretan euskararen munduan murgildu nintzen, eta euskararekin bat egin nuen, ezta? Baita ere, emazteak eta biok familia euskaldun bat sortuz. Importantea, niretzat. Euskara ondare unibertsalaren alea, horrela ulertu behar dugu euskara. Besteak beste, euskararen inguruan hainbat irakurketa egin daiteke, baina hau ere nire ustez importantea da. Eta hemen Iñaki Jurrebasok bere tesian esandako diagnostikoa nolabait, oraingo gelditze aroaz. Euskararen egungo egoeraren laburpena demolinguistikatik, hauxe da, minorizazio egoera gorrian egonda, bizinai handia duen hizkuntza komunitatea. Bizinai hori oso importantea da. Zergatik kokatu mundu mailan, mundu mailan badago hizkuntza, hainbat hizkuntza arriskutan. Hor UNESCOk aipatzen du ia erdia mende honen bukaerako desagertzeko arriskuan dagoela, ezta. Eta mehatxuak globalizazioa, eremu digitala, demografia eta abar. Hainbat mehatxu, ezta. Euskara indarberritzeko gaurko estrategikoak panorama horren aurrean zein izan daitezke, nire iritziz. Badago zera aipatu. Hor daukagu nolabait gure gizartea, eta izarren eraginkortasun ekologikotik edo zeatik hartuta, hor badago ingurune bat euskaldun, euskaltzalean langileak, euskalgintzarenak, konprometituak, eta hiru izar izan daitezkenak euskararen ikuspegitik, ezta? Gero badago beste zirkulu bat, euskaldunak eta erdaldunak izanik ere euskararen alde daudenak, ja konpromiso apalago edo, bueno, batekin. Badaude ere euskararen aldeko neurriak eta inkesta soziolinguistikoak horren berri ematen du, ondo ikusten dutenak, baina hor, lasai. Ez da kompromisore gabe, distantzia batekin, baina onartzen dutela. Eta badago beste zirkulu bat zalantza handiak edo kontrako jarrerak izan ditzaketenak. Importantea litzateke aurrera begira erdigunera beste batzuk erakartzea. Izan ere, gizartearen konpromiso zabala lantzen da, euskararen aldeko konpromiso zabala, edo bestela komunitateen txikia izanik eta mundu globalean dauden mehatxuak hain boteretsuak izanik arrisku bizian egongo gara beti. Baita ingurune apalago horretatik hainbat jende euskararantz erakartzea eta kontran egon litezkenak neutralizatzea. Nola hau guztia? Bueno, informazioa batetik. Jende askok ez daki euskara, eta euskara bezala beste hizkuntza gutxituen egoera nolakoa den, ze nolako mehatxua dagoen. Ez dute ezagutzen UNESCOk egiten dituen balorazioak eta gomendioak, ez dituzte ezagutzen. Formazioa, zer egin behar da, zergatik, zertarako, nola, jendeak normalean erdigune indartsu horretatik aparte ezagutza oso apala. Eta ezagutzarik izan ezean arrisku handia dago kontrako topikoak edo uste faltsuak nagusitzea. Motibazioak landu behar dira. Eta motibazioak batetik dira betikoak, identitatea, atxikimendu emozionala, gure hizkuntza, gure izaera, baita ere pragmatikotasuna, hizkuntzak aukerak zabaltzen ditu adibidez lan munduan, importantea. Bai, baina badaude motibazio berriagoak oraindik. Motibazio berriago horiek dira hizkuntza ekologiaren eskutik jaso ditzakegunak. Adibidez xume bat jarriz. Kezkatzen gaitu landare mota bat galtzear dagoela. Kezkatzen gaitu animali mota bat galtzear dagoela. Ez gaitu kezkatuko kultura hizkuntza bat galtzear dagoenean. Horrek ez gaitu kezkatuko, are gehiago hizkuntza kultura hori gurea bertakoa endogenoa bada. Hemengoa baino beste inongoa ez dena. Baina badaukagu bizilagun berriak ere euskarara ere, ez euskarara bakarrik erakartzea. Bizilagun horietako batzuk badaude euskarara hurbilduta gehien bat gazteenak eta umeak eta, bueno, telebistako programa batzutan ikusten dira horietako batzuk adibide zoragarri bezala. Eta badago beste ingurune bat pizkatu urrutiago gelditu daitekela. Hoiekin bate egin behar dugun neurri handian, baina ez hoiek asimilatu. Baizik eta hoiekin bate egin, mugimendua bi norabidetan izan behar da. Gu haiengana hurbildu eta haiek gugana etorri. Hori litzateke nik uste aurrea begirako erronka importante bat, ze ongi dakizuenez, erkidego ontako jaioberrien iaeren bat, familia etorkinen semealabak dira. Orduan, horiek gure ganatzen ditugu, edo bestela batetik, euskaratik oso urrun bizi daitezke, eta bestetik geto bat sortu, eta aparte, erabat aparte bizi. Eta hori ez dugu nahi bizilagun berrientzat. Empatiaren bitartez, ez imposizio, ez bestelako zean bitartez. Bi aipamen, euskara biziberritzeko politikoan ezinbestekoa da bizilagun berri horiek euskarara erakartzea. Euskara teknikare batek esandakoa. Eta niretzat esaldi eredugarria izan daiteke bat, Xabier Barandiaranek idatzitakoa, etorri berriak, que identifiquen el euskera con la acogida, con la pluralidad cultural, con la apertura y con un mundo que permite la incorporación a una vida que encaja con sus expectativas. Azken agurra, nire poza berrestea, Manuel Lekuona Sariagatik, unkituta sentitu naiz momentu batzutan, eta, bueno, hori posgarria, ez da. Honen berri eman zidatenean, pixka bat ilusionatuta eta sorpresaz betea, ez da. Euskal Herrian, gure komunitatean badago hainbat jende lan serio sendo egiten duena, eta, bueno, horietako bat, naiz, nire tokatu zait, baina horietako bat naizela. Eta nire konpromisoa bide beretik jarraitzeko. Berresten dut konpromiso hori, eta nahiko nuke pasatzea, arabarra eta euskalduna lelo hartatik, arabar euskaldunak, ulertze era, ezta? Bihotz mila esker guztiari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mila esker, zure hitzengatik, bendakazu bai. Orain bukatu baino lehen, bueno, gauza pare bat geratzen dira, gaurko egun berezi honetan, Iñakiren ibilbide luze horren lekuko izan diren hainbat lagunek, bere omenaldi partikularra egin nahi diote, eta oraintxe bertan ikusiko duzu. Arratsaldeon Iñaki, Batzuzu linguistika aldizkaria egiten dugun guztion izenean, sorionak ondo merezi duzun sariagatik. Gure eskerron adierazi gura dizugu aldizkariaren argitapen batzordean eta zuzendaritzan urte luzetan egindako lan guztiagatik. Badakigu oraindik ere jarraituko duzula lan honetan eta beste lan batzuetan, ezta? Baina, bueno, hori zen, mila esker, plazer bat izan da, zugaz urte hauetan lan egitea, seguru nago jarraituko duela izaten, eta, bueno, ondo eta bizi-bizi segi. Agur. Iñaki, aspaldidanik ezagutzen gara elkar, bueno, duela urte asko, irakasle izan zintudan, eta geroztik, klusterrako ibilbidean beti egon zea hor, ekarpen interesgarriak eginez, oso jarrera onarekin hartu gaituzu beti, irripar batekin, eskerrik asko guztiagatik eta sorionak. Hogeita bost urte badia, gutxienez, elkar ezagutzen dugula, ez da, hemen ezagutu zintudan, etxe honetan, etxe honen sorrera prozesuetan, ez da, eta hori izan zen niretzako lehenengo hurbilketa ikerketa soziolinguistikora, ez da. Horrek izugarri markatu daun ere bizitza profesionala, azkenengo hamarkadetako esango neuke ez da, beraz eskerrik asko Iñaki, eta sorionak oso ondo merezitiako sari honengatik. Sorionak Iñaki, poza hondi hartzen dugu Topagunetik, sari hau aitortza beharrezkoa dalako, eta Euskaltzain Topagunearen izenean, bereziki azpimarratu nahiko geunke, bai ekarri dozun ezagutza euskararen inguruko ikerketa soziolinguistikoaren eremuan, baina bereziki gertutasuna hori guztia euskaltzale mugimendu baten mesedetan jardadin itzeleko lan egin dozulako. Nik aeden ja ezautu zitudan, gertutasun horretatia lagun egiteko zure izera izan da opari bat, eta gerora, bai, Euskaltzaren Topagunean, Topalabe taldean, zure borondatezko lana izan da bereziki ezagutza hori guregana hurbiltzeko modu ederrena. Eskerrik asko. Sorionak Iñaki, denetan merezitako saria, Bueno, Gehu elkartean ezagutu zintudan, Gasteizen, elkarteko lehendakarizinan orduan, eta bueno, zurekin bileretan eta egoteko aukera izan nuen, eta bueno, bertan maitemendu nintzen zutaz, zure ezagutza, zure transmisio, zure lan egiteko modu horretaz, zure eskuzabaltasun horretaz, orduan, bueno, zorionak maixu eta zorionak lagun. Euskal Herriko Unibertsitatean ezagutu nuen Iñaki, ni erretore orde nintzelarik, bera soziolinguistika klusterraren izenean etorri zen ikerketa eta aktivismoa uztartu nahi zituen proiektu batekin. Deigarria eta interesgarria iruditu zitzaidan orduan. Gero, hainbat urtez egon gara biok, batetik Arabako Foru Aldundiaren Euskara Batzordean eta bestetik Gehu Gasteiz elkartean, eta horre ikusi dut nola maite duen uztartzea batetik herri erakundeetako lankidetza eta bestetik erakunde ofizialekiko lankidetza. Horregatik uste dut hain zuzen Iñakik merezi duela Manuel Lekuona Saria. Egun hon, Mintzela Asaieko kideak gira, Uaina eta Oiana, eta kide gisa adierazi nahi dugu guztiz poztu gaituela Eusko Ikaskuntzak ematen duen Manuel Lekuona Saria Iñaki Martínez de Lunak ejezibitzea. Iñakik euskarari eta euskalgintzari egin dion ekarpena zabala, aberatsa eta sakona izan da, bai alor akademikoan, bai egitasmoen eta erakundeen kudeaketan, eta baita euskal gintzan eta mugimendu sozialetan. Urte hauetan, Iñakik egindako edo zuzendutako ikerketak eta osnarketak ezinbesteko erreferentziak izan dira gure erakundearen zat. Eta horrengatik, iduritzen zaigu be Iñaki Martínez de Lunak oso ongi merezi duela Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona Saria eta gure goresmen beroenak helarazi nahi dizkiogu. Mila esker Iñaki. Haupa Iñaki, zorionak jasoko duzun sariagatik, eta bueno, badakizu hemen eta han Gasteizen euskararen biziberritzean aritzen garen talde ezberdinok, beti izan zaitugula estimuan, eta zu beti erantzun diguzula eskuzagal. Eta bueno, orain arte leku askotan egin dugu topo, eta aurrerantzean ere ala espero izan dadila, eta ea denon artean lortzen dugun, azken urte luzetan egindako lanak jarraipena izan dezan, eta bueno, hemendik urte batzuk barru, orain baino hobeto egotea bai euskararen egoera Araban, eta beste leku guztietan jakina, eta bai euskaltzaleon eta euskara elkarteen ekosistema osasuntxua eta eraginkorra batez ere, eta zidugun bideari jarraipena emoten. Orduan Mari, zorionak berriro ere Iñaki, eutsi goiari, hartu tartetxo bat ere erretiroaz gozatzeko, zure gauzak egiteko, eta bueno, baina ala ere gurekin nahi zaitugula hemendik aurrera ere bai. Bezarkada handi bat, agur, jaso bezarkada Arrazara Kultura Elkarteko guztien partez. Kaixo Iñaki, nik ere zorionak eman nahi dizkizut Lekuona Saria lortzeagatik. Benetan ere ondo merezitako saria dela uste dut. Beti izan zara ekintzailea, beti euskararen alde, euskal soziolinguistikaren alde. Beraz, disfrutatu sari horretaz. Eutzi gogor. Kaixo Iñaki, poz handia da Lekuona Sariaren emate ekitaldi honetan zurekin bat egitea. Aitortza honen merezidun zara, eta ondotxo dakigu hori zure ibilbide emankor eta eskuzabalaren lekuko garenok. Kontuak egiten hasi ezkero, zenbat urte gure bideak gurutzatu eta elkar ezagutzen dugunetik. 20. mende ondarretik ona, pentsa, eta beti euskararekin, euskaldun egiten gaituen hizkuntzaren biziraupenarekin eta garapenarekin konprometitua, koherente eta nekaezin. Euskaltzaindian egiten diharduzun lana gertutik ezagutzen dut Iñaki. Akademian egin eta euskal gizarteari eskaini eta eskuratzen diosuna. Goresmenak eta bezarkada handi bat lagun. Niretzako Iñaki hasieratik izan da erreferentzia bat. Goratzen naiz atzerrira joan nintzenean soziolinguistikan trebatzera eta ez naukela inolako laguntzarik edo biderik eta berak bere etxeko eta bere ibilbideko atea eta leioak eta ireki zizkidan eta egia esan oso gertuko harremana eraiki genuen hasieratik eta urte hauetan gertutasun horretatik eta miresmen horretatik jarraitu izan dut bere ibilbidea, asko ikasi dut berengandik. Eta niretzako izugarrizko ohorea da berak sari hau irabazi izana, oso pozgarria eta egia esan izugarri merezi duen zerbait da, ez? Beraz, eskerrik asko Iñaki, aupazu. Kaixo Iñaki, UEUren izenean, Udako Euskal Unibertsitatearen izenean, zorionik beroenak eman nahi dizkizut Manuel Lekuona sari honengatik. UEUn bidelagun izan zaitugu beti, gure proiektuaren ondoan egon zara, izan bazkide bihurtuz, soziolinguistika sailean parte hartuz, irakasle aditu bezala eskaintza akademikoari aurre eginez, liburu, hainbat liburuen egile bezala, ezta? Euskararen biziberritze prozesuan, ezagutza zientifikoan, beti sakontzeko prest, helburu horri jarraikiz eta euskal komunitate zientifiko hori sendotzen eta az dadila lan egiten, ezta? Guretzat euren familia osatzen dugun honentzat ohore bat da, zu bezalako kide bat gure familiako kide izatea, zure jakintza alorrarengatik, zure ekintzailetasunengatik eta zinez pentsatzen dugulako bai Euskal Herriari eta bai euskarari egin diozun ekarpena handia izan dela eta hori azpimarratzea gustatuko litzaiguke. Orduan, ni UEUren ordezkari bezala eta denon partez, mila esker egindako lanarengatik eta zorionak ondo merezitako sari honengatik. Eskerrik asko Iñaki. Ez dakit noiz ezagutu nuen Iñaki, baina seguruenik akzioan izan zen. Pertsona diskretua, baina era berean ilusioa pizten dakien horietakoa. Iñaki niretzako Araba ere bada, Arabarekin konexioa. Orduan Gehu Gasteizko presidente zela ere alea martxan jartzen aleginak egin zituen eta bera ere pizgarri izan zen horretarako eta alea sortu zen lankidetzagatik. Segurenik beste hitz bat ondo dagokiona Iñakiri, lankidetzarena. Lankidetza, ilusioa, Araba, Araban ere ematen ari diren hitz horiek, ezta? Hitz gako horiek seguruenik. Eta Araban emoten den hori ere Tokikomen ezagutu dugu, Tokikom ere bada ilusioa, bada lankidetza, bada egiteko modu bat, eta segurenik Iñakirekin oso pareko ere badoana. Niretzat Iñaki hori guztia da, euskaltzalea izatetik aparte, eta hain zuzen oinarri horretatik da esandako guztia, eta asko da. Iñaki Martínez de Luna, zorionak jaso duzun Manuel Lekuona sariagatik. Zorionak geukide hon izenean, Iñaki. Zorionak, eta eskerrik asko, bizitza guztian zehar egindako lanagatik. Izan bedi sari hau egindako lan guztiaren aitortza. Zorionak urte luze hauetan erakutsitako jarrera eta implikazioagatik. Zorionak Iñaki! Zorionak! Zorionak Iñaki, sari honengatik, klusterretik gurea bezala sentitzen dugu, zure ondoan asko ikasi degulako eta asko ikasten ari geralako. Iñakik beti pentsatu du eta beti erakutsi digu soziolinguistikak bere leku izan behar duela unibertsitatean eta lan egin du hortarako etengabe. Soziolinguistikaren ikerketa egin dezagun, egin dadin eta ikerketa hori zabaldua izan dadin. Horretarako lehiaketak, aldizkari zientifikoak eta sustatu ditu. Baina batez ere Iñakik erakutsi digu arreta jarri behar dugula euskerara hurbiltzen ari den jende hori, jende populazio horrengan arreta jarri behar dugula, soziolinguistikan aritzen garen guztiok. Eskerrik asko Iñaki, eta jarraituko dugu elkarrekin. Iñaki, plazer bat, asko ikasi dugu urtetan, zukin soziolinguistikaz eta hizkuntza plangintzaz eta kontu askotaz. Esango nuke hortaz aparte ikasi dugula ere ez dakit, ez? Talantia nola harremana, proiektua nola bideratu, jendia nola zaindu, nola oreka hoik, nik uste hortan, ba, asko ikasi deulazukin eta bueno, ba, estimatua. Eta esango nuke ere ez dakit, ibiliga, estadistika, eta korrelazioak, eta aldagaiak, eta mila proiektutan, eta esango nuke kasotan, hombre, pues, zuk egin dezun ibilbidea eta zure hainbat ezaugarri, eta saria jaso izana, pues, badiala bi kontu korrelazioki, estadistika hor adierazgarria dela, osea, ez dela kasualidadea alegia, osea, zoriona. Bueno, Iñaki, eskerrik asko, plazer bat izan da zukin lanian aitzia, eta segi holaxe. Zorionak, Iñaki. Zorionak. Ekimen askotan izan duenik bidelagun eta inspirazio Iñaki Martínez de Luna. Topagunean, Topalabe taldea bere Ilardoiako etxean abiatu zen, Tokikomen, Gipuzkako Aldundian, Soziolinguistika klusterrean, Garabiden, eta guztietan estimatu diot sendotasun zientifikoa, ikuspegi estrategikoa eta ekintzarako grina. Benetan uste dut Iñakik ekarpen handia egin diola euskararen biziberritze prozesuari eta oso pozik nago hori aitortzen zaiolako, beraz, Iñaki zorionak, mila esker eta animo. Bueno, ba, momentu unkigarri honen ostean, espero gustuko izatea, barkatu, bai, sari banaketa hau bukatzeko, Ramiro González Arabako diputatu nagusiari emango diogu hitza. Nahi duzunean. Agintariak, herri, gizarte, kultur eta euskalgintza esparruetako ordezkariak, Eusko Ikaskuntzako kideak eta bertalutako gizon emakume guztiak arratsaldeon. Miresmena, lan isil, umil eta etengabea, eta guztien gainetik euskara Araban ereitea datozkit burura gaurko sarituran izena aipatzearekin batera. Hori guztia eta are gehiago ere bada azken Manuel Lekuona sariduna. Iñaki Martínez de Luna. Arabarra eta Euskalduna. Eta biak izateaz arro. Humiltasunez, baina arro. Dikotomia hori ulertu ahal izateko, izenbestekoa da euskararen bizitzi berritzea Arabako urraldean errepasatzea. Euskararen ezagutza eta erabilerari erreparatuta, 1980 urtean, 1% bakarrik zen elebidun. Gaur egun, ordea, erdia pasatxu euskara zulertzeko gai gara. Eta evoluzio hori ezin da ulertu, Iñaki Martínez de Luna bezalako arabarrak kontuan hartu gabe. Arabarra jaiotxez, eta Araban errotua. Elabakar jaio, baina euskara bere egin zuen oso goiz, katalan batzuk euskalduna zela eta euskara izan behar zuela bere hizkuntza ohartarazi ondoren. Nork esango lukeen neska polita eta txakurra kanpora euskaraz esaten sekizkien lau hitzaiek. Sekulako unibertsoa irekiko zizkiotenik. Lau hitz, baina munduan hitz. Oparo eta aberats opari. Etxetik euskara jaso ezarren, eta katalanaiek zirikatuta, akaso, elebidun bizitzera bultzatu zuten gure Iñaki, bai lanean, bai lagunekin. Euskara bere hizkuntzatzat hartzeaz gain, bidea errazten ere alegindu da hainbat eta hainbat arabar eta ez arabar direnei ere. Gainera, euskararen ezagutza eta erabileran aurrera egiteko kontaizinak diren 100 saio eskaini ditu Euskal Herriko herri eta auzo txikienetan ere. Eta guzti hau, gutxi balitz, beti jakin izan du adituak ez ziren hiztunengana nola iritsi eta datu adizgaragarriak, ulergarriak egiten. Inorez bezala hitzak neurriz aukeratu eta zergatiak azaltzen. Mundu honetan oso jende gutxik dakiten gauza zailena ere, erraz egiten. Hori guztia da Iñaki. Joera eta mugimendu berrietara egokitakutako euskaltzale amorratua. Azken 40 urteotan, euskararen egoera eta bilakaerari erreparatzeko, ezinbesteko argazki egokiak, koloretakoak eta 3 dimentsietakoak eskaini dituena. Ez bakarrik Arabako erakundetan eta Aldundian ere, baizik Euskal Herri osoan. Baina, korronte berrien olatura igotxaz gain eta Euskaldun eta Euskaltzaleen ezinbesteko begirada zabala eta sakonean oinarrituta Euskaltzaindian, EHUn Garabiden, soziolinguistika klusterra, arrue ikerketa eta Euskararen adierazle sistema ere abian jartzeko gai izan da. Berezkoa baitu Euskarari bultza egiteko nahi, asmo eta uraria, baina ondo ulertuta. Elkarlana eta lagun urkoari erreparatuta bakarrik egin daitekela aurrera Euskara bidean. Errespetua, Iñakirengan azpimarratzeko beste ezaugarri bat. Euskararen ekosistema honetan, non batzuetan ez den erraza herri erakundeon eta herritarren arteko hartu emana, Iñakik eroso dihardu ibaiaren bi ertzetan. Inoiz ez hitz txarrik inoren txat, beti du hitzetik hortzera laguntzeko, animatzeko, eta eskerrak emateko esaldiren bat, aholkuren bat, bere izaera humilarekin. Maitasuna darion euskaltzale arabar humil baten zena ote. Bukatu aurretik, eta hala dagokidalako, eskerrak eman nahiko nizkioke gaurko sarituari, azken 16 urteotan, Arabako Aldundiari emandako iritsi, aholku eta hurbiltasunagatik Euskararen batzordean norabide zuzena baino, zuzenagoa iradokitzeagatik. Eta orain bai, amaitzeko, eta hau ere Iñakiri entzundakoa, mezu zuzen eta borobil bat, aldarrikapen mezu bat helarazi nahiko nuke. Erreparatu diezaiogun erdal komunitateari. Beraiek ere behar ditugu, Araba eta Euskal Herria eleanitza izan dadin Euskarak denok behar gaitu. Iñaki, zure zenari erreparatuta. Humiltasunez, baina harro esan nahi dizut. Eskerrik asko bihotzez arabar eta euskaldun izateagatik, eta Araba euskalduna aldarrikatzeagatik. Zuk egindako hasiak fruitu asko eman ditzala. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, amaitzera goaz, mila esker guztioi hona etortzeagatik, sari banaketa honetara etortzeagatik. Eta, bueno, mila esker eta zorionak, Iñaki, eta eskerrik asko, Euskararen alde egindako lan guztiagatik. Amaituko dugu, eta amaitu baino lehen, edo amaitzeko, hobe esan da, dantzariei paso emango diogu, eta horrekin amaitutzat joko dugu gaurko sari banaketa. Mila esker guztioi.